Me cago en sos. Gu errota zarra pagadi. Errota zarra baino, hau, txukuna zea. Txukuna, are, Bueno, mantenimento lanak imarra, ja, bino. Ta honek esan diazu da zala, ze mendetakoa dela? Amazazpigarren mendian ja, papeletan, testamentoten agertzen da, errota hau azeola. Eta diez mila behatzi gaurren urtean, eskatu zen baimena errota hau berritzeko. Ta azkeneko zola noiz funtzionatu? Ba, une azkeneko zene birrationak ibilizun 2002 garren urtean, eta geroztik ez dugu izan ausardiarik martxan jartzeko. Zetik, pentsazu, martxan jarri ezkeo mantenimiento edo egokitzapen hon batzuk egin gabe, izan ditzaken kalteak. Lehartekenan bat, eo eskapeak, eo... Orduan, nik ilusi edut martxan jartzeko errota berriro. Ilusioa kasu hau zen. Bai. Ta hortxak, igual, subentzen jo txekin bateo? Patrozina horren bateo? Eskatzetik ere, eskatzetik. Horrati, gozen ba... Esangot eskali egala, baina... Eskatzen nahi ematen diote. Ez azto, diputazioa, autopistako plastikoak. Zea, fibra. Importantia, eta kio, subentzioa, ba, hemengo altxorrau, mantentzeko eta... Oida, baitare bila zuetzako, oilua jartzeko. Oida, eskatzen. Bai, txare pixateo, etxeago, dano kontentura, oida, dena kontento. Eta hor frentien ikusten ez, hau zerria. Hemen etxene kupele jalezle, zea zahardua. Aspaldi jan ibili gabi, urte pare bat, egiten da. Eta zuk, gustatzen dizu zahardua, ez? Nik ez dut alkoholiketa. Ez da zu alkoholiketa. Eta zuk parranda atertzen zen zeatezu? Gutxi, atatzen nahi zenin kansan jata olako. Hombre, olako zerbait jamako dugu. Geo buldatu berroi data. Hombre, eta geo afaltzea tola, eta zekan nola gustatzen dizu egotia. Nei normalian, primero, segundo y postre. Importante. Nei bai, claro. Fundamento pixkat. Fundamento pixkat egin jamarra, konsistentzi pixkat egin. Oia, bai. Oia, flakeia sartuta dan balurrea eta orduan gui altzatzeko lanak eta ba. Aizu, hemen gauza bere, zeat, hemen, kupela mainean, hemen olontzatu txiki bat dago. Bai, olantzera zarroa zieko, ir? Bai. Aizu, aurren esan diazunako, lan kruizera tratadora gara jentzeko eskatzeko, jak honiz kandela garrita. Hobeto alda diputazio eskatzia, Horre baino lehenak ikarriko jibol horre ikatze karko nota, seitzeko eta ezarrak inta. Karo, apagadi, karo. Xabieta, esan diazu, lana, ikasketak, eta zer horretan jekitzea zehazu? Normalian goiziko zeitan. Goiziko zeitan. Xerriña jotzen duen. Xerriña? Zer dakazu, despertadoria? Mobilekoa. Mobilekoa, bale. Musika bizkat egini, gozate jolako zean bat. Bai. Bestela, goi altxatzeko, normalakin. Labaliz jotze eta bendik ez da oian buelta manta, itzali eta buelta. Adiós. ¿Cómo eres? Hombre, marcha bizkat gari bat. Kalo. Aurre izango txuk hemen. Bai. Anuntzion bato. Beti momentu honien deitzute oike. Beti momentu honien, bai. Siesta gabaraian o normal egintza denin. Beti. Beste eskakizu ningo dugu, hemen txe, kompainia telefonikoi. Behar bali mauteitxuko zaituzte, eta ez deitxu. Hemen oferta gentiru zaizteko mauteitxu, baina baineko ban, fibra gendik etzikok eta. Horretipa, fibra jartzazu. Hortako bai. Fibra jarri hemen txe, anto jorrotan. Xabier, orduan esan diazu, goizeko zeitan jekitze zela. Normalian bai, eta goizetan bakizu, lanak imardila, guarnatu, bitxua, gantxon el kolgau, mendi, hauek. Gantxon el kolgau zein da? Bai. Gantxon el kolgau? Bai, altzikusi. Bai. Kontuz, igual San Fermin izango txiguta, Bazen? Zuk esan dako, Xabier. Hemen. Egon hemen. Aquí, bueno, a ver, Antxon ezautzen dugu, zein izangotean. Me cago en... Hau alda, Antxon. Bai. Hau da, hue bitxua. Zuen bitxua, Antxon hau alda. Bai. Ne Antxon nio. Hau, irila. Irila. Ta, zema kilo azka honek? Ni baino gehiago. Ta, Antxonen kolgau esan diezu, eta zergati da hori? Bos jaiotzen ian parto garaian, atzek etorri zen, eta likidua zitun, biriketan. Orduan zintzilikatu genuen, horaizpikoa zen, kasik. Eta ordutik, meten etortzen zenin, ¿dónde está el colgado? Harri, onduan egon imazu? Bai, ikusti da bai. Ez dut, nervioso garen nahi animalila, lasai. Ondo, Antxon, zen mauz? Izahua. Aurreko txikitxo izein da. Oi, Mendi? Mendi? Itxeko zakurra. Itxeko. Antxon, segi barrenea, potolo. Segi barrenea. Bai. Horre, badaki bidea. Bai. Potolo. Semia, zer da? Ez, itxeko zakurra. Hoi da, hue Mendi. Zer deu txiki. Haze tamaina puska, Antxon. Atletico. Ni bezala kasik, Bueno, Xabier, eskarrik aso bihotze. Zorien padi. Plazer bat zu ezautzia. Beti bezala, bai. Eta horako harrera itxeagatik, eta nintzen dana akusteagatik, eta... Bakizu, gaizki esanak barkatu, eta ondo esanak goguan hartu. Hombre, hemen dana goguan hartzeko. Mendira adoko. Mendira.